Ipar Islandiako fjordo baten puntan, ur jauzi unenpean, Euskal Herriaren historiaren kapitulu bat kondatua. Harrigarria izanik ere, erritipiuntako arraintegi ohi batean, Islandiako presidente ohiak Euskal Zentro Kultural bat ofizialki estrenatu du joan den larun batean. Repeat with me. Long live the Basques Center. Long live the Basques Center. Islandiar elkarte batek proiektua gauzatu du Baionako Aizebegi eta Pasaiako Albaula elkarteekin Euskal Balea ihiztarien historia horretarazteko. 17. mendean, Euskaldunak Islandiako uretan ibiltzen lehen Europarrak izan ziren. Leku hau oso ederra da, baina aldi berean oso beldurgarria. Hemen itsasoa oso zaila da, ekaitzak oso bortitzak dira, eta jakitea hemen egondu ziala Euskaldunak lanian, baleekin borrokan, gaur egunari gera Islandiarrekin hori dana aztertzen, ezagutzen. 1615ean, 3 Gipuzkoar itsasontzi ondoratu ziren eta gatazka baten ondorioz Islandierrek 30 bat marinal hil zituzten. Gertakari iluna, hala ere Euskaldunek Islandiara joaiten segitu zuten eta hiztegi bereziak sortu, tokiko biztanleekin tratuak eta harremanak erresteko. Gaur adiskidetza berpizten da. We Icelanders are known for our cult humor, and I think in many ways the Basques have a similar humor. We are both nations of storytellers, and we have done similar things in the past. Proiektu honekin batera ondoratu ziren euskalontziak aurkitu nahi dituzte orai, abentura berri baten hastapena.